Horrela aurkeztu ziguten orain dela aste batzuk Fant jaialdia. Erdi armiarma erdi emakumea zan izaki fantastiko eta enigmatiko baten bidez. Izaki fantastiko horren estenaratzearekin Fantaren inguruko lehen berriak ezagutu genituen. Tantaka heldu zitzaizkigun hasieran Fantaren 16. edizioaren lehen notiziak. Baina dagoeneko zine fantastikoaren jarraitzaileek ez dute gehiago itxaron behar. Fanta hementxe baitaukagu, ez uste, entretenimendu eta batez ere zine bikaina erakusteko helburuarekin. 8 luze bete izango ditugu, 8 estreinaldiak estatuan, pelikulak izango dira batez ere europarrak, estatu batuetako bat, Koreako beste bat, baina beste guztiak Europako filmak izango dira. Fan laburrean sekzioan, 12 labur metrai. Aurkeztu 300 piko aurkeztu dira, baina 12 honenak aurkeztu ditugu, ostieran ikusi ahal izateko. Gero ohikoak diren beste sekzio batzuk, fan maizuak, eta gero zapatuan behi izango dugu nontxe berri etari kontrarekin batera, nontxe filma gau bat, eta ikusi izango ditugu lehiaketa horretara internet bidez aurkeztu diren lanik onenak. Fanteko sekzio ofizialean beraz, nazioarteko 8 film egongo dira ikusgai, eta Fant laburrean berriz 12. Aipatzekoa da, jaialdiko antolatzaileek aukeraketa lan handia egin behar izan dutela. 2010ko Fantak 362 pelikula jaso dituelako, 2009an jasotakoen hirukoitza. Mundu osoko filmak jaso ditu zinemaldiak, baita Euskal Herritik etorritakoak ere. Aigatu direla pilo bat lan Euskal Herrikoak, 158 lan etorri dira interneten bidez, eta ehuneko 60 do hemenkoak izan dira, eta danak kalitate handikoak. Sari asko izango dira hemengo jendearen txat. Etxean geratuko dira sari asko? Bai, nio ezin ditugu zeintzuk diren esan, baina batzuk hemengo dira, hori da horretzen dizuten berri hon bat, ez? Sari asko etxean geratuko dira beraz. Epaimahaiak eta publikoak eman beharko dituzten sariak. Izan ere, aurtengo Fantak beste 2 sari gehitu ditu, 3.000 euroko 2 sari. Zinemaldiko epaimahaiak eman beharko du bat, eta ikuslek bestea. Sekzio ofizialeko epaimahaia Euskadiko 3 egileek osatuko dute. Pablo Malo zuzendari donostiarrak, Carlos Juárez ekoizle zuzendari eta gidoilariak, eta Azkoitiako Izibene Oinederra zinemagileak. Hirurek euren iritziak emateaz gain, epaimahaiaren laburmetraiak izeneko sekzioan euren lanak aurkeztuko dituzte. Guk Izibenerekin hitz egiteko aukera izan dugu, bere lanaz eta epaimahai paperaz hitz egin digu berak. Nola izan zen hori, Begoña Bikarion klasetatiken. Begoña Bikariok animaziozko klasiek, klasiek ematen ditu ondikene arte derretan. Eta horren poderixoz poliki-poliki hasi nintzen bere klasetan marrazten eta esaten proiektu bat bukatzen. Urte pilo bat emantzin, animazio ortodoxue edo estudixo konkretuek egin gabe, arte derretkin zerikusixe edo marrazkisekin zerikusixe geixo dauken zerbait egin de ertentzun ez urbeltzak. Gero ekin unolako musiko marabilloso bat, jarri zixona soinue, eta horrekin lortu nun festival pilotan pasatzie. Izugarrizko ondo hartu zuen publikuek eta munduko tokidanetan, ez? Eta edade guztietako jendie. Neiko pelikula terrorifiko eta, neiko laburmetrail bat, 4 minutoko pelikula bateatik nahi gaitzeien. Neiko terrorifiko inkietantie eta ekstrainua izen da, antinarratibu baitere, bat ere zerreixa ikusteko igual, baina ez dakit zirkuito independientetan eta festivaletan asko zabaldu zen eta jaso ditu sari pilo bat pelikuliek. Eta, derrepente sartu nintzen zinien mundu hontan. Izibenek beste 2 euskal zinemagileekin batera, Fanteko pelikula onena aukeratzeko lana izango du, lan polita, baina zaila. Ez dakit erronka hondizetan, oindik ez ditut ikusi pelikulak. Eta gero badakitena da, izan naiz epaimaikide animaziozko jaialdizetan. Eta pentsatzezu hasieran izugarrizko material piludak ezula eta oso zaila izango ala aukeratzen. Eta gero konturatzezea, badaudela batzuk nahi ala ez nahi, ertenik ebenak bestietik, saltau itebenak eta akordatzezean beraiekin urduek pasauta.
eta horrek esan nahi du badakebela zerbait, ez? Eta hola, pixket intuitiboki, bai berezixe dizenak ertetze ben. Gero berriz ikusitekuen, benetan pentsa ez, ez dut uste holako zai izangoanik, eta gaina zerbait gustatzen bazat, badakit, defenditukotela. Hau da, ez da gilerronka bada, baina gorra naiz. Baina zer da pelikula batek izan behar duena? Zein da pelikula honek duten sekretua? Azkenin ez dakizu ze gustatzen datzun, baina badakizu zehose badaola gustatzen zaizuna. Eta igual da hori, gidoie edo aktoriek edo zerbait transmititzeizula, beste pelikuletan ez zatzuna pasa, hotza laga zaituna. Nik uste dut hotza ez zaitula laga berrezko pelikula batek, mildurtute laga bertzaitula edo holako sentimentu batzu barrutiken eta bertitzula bestelako pelikulak ez dizuena ateatzen, baina ikusiko dugu. Bai ere ni espero dut pelikula oso ezberdinak egotie. Eta fantastikuek hori da, fantastikuek bai beste genero bat, hori da, ez da vampiruekin edo odolakin lotu berrik ikusiko ditun pelikula danak. Gena kuriosidadez, etorrikoana zai ez. 3 epaimaikideek publikoaren iritzia izango dute aurrez aurre. Fant zinemaldiaren 2. epaimaikidea publikoa izango delako. Nidaketan esperientzien arabera ez die bat etortzen. Eta ez dakit etorri berluke ben bat, badakit publikoa igual pelikula erreixo gustatzen eskola. Media bat egin de, igual pelikula, ez dakit. Ikusiko dugu, eta igual bat etortzea, ez dakit. Baina normalien nire esperientzien arabera ez. Eta igual epaimaikidi bai gauza arraruen bile ibiltze gehalako, bai ere geu arraruek de gehalako, eta igual hori da arrazoi eta jazta. Baina, ikusiko dugu. Fantak omenaldietarako tartea ere gordeko du. Aurten Alfred Hitchcock komenduko du. Psikosis estreinatu zuela 50 urte pasa direlako. Horregaitik pantaila handian eta film on batek merezi dituen ohorekin ikusi ahal izango dugu Psikosis. Psikosis pelikular ikusi dute oso berezia zela bere garaian, gogoratzen badugu apur bat argumentoa da, negatzen da, aktoresa da, aktoresa famatu ba, lehenengo paperan teorian, lehenengo papera interpretatzen duena, eta lako batean pelikula lehen 30 minutok pasata, desagertu ditu pertsonai hori, ez, eta hori bere gara izan zen, jendea joaten zen aktoresa hori ikusteko, eta ordu hori pasatu, aktoresa hori agertuko da berriro, agertuko da manbun bezala, ez, ez agertzen gero pelikulan, ez. Eta nik uste dut hori izan zela klabea garai horretan, oso sartu zuen berritasun berezia garai horrez. Sari ugari eta mundu mailako errekonozimendua lortu zuen filma dugu Psikosis. Baina bezerieko filme klasikoek ere tokia izango dute Fant jaialdian. Eurei bereziki zuzendutako zikloa, San Frantziskoko udaltegian eukiko dugu aste betez. Han egongo dela Bilbao Greenhouse bigarren partea iaz hasi ginen. Dan apur bat omenaldia da B-serieko filmei, gaztetan hausako ziretan ikusten genituen pelikula ez? Santo eta kontra Dracula eta pelikula gaztetan ikusten genituenak eta guztokak direnak esalentzat. Irudimenaz, sormenaz eta pertsonaia harrigarriez beterik dator Fantaren 11. edizioa. Zinemagile ezezagun eta gaztei, zinaren mundu zailean ate bat zabaltzeko helburua duen jaialdia. Zailagoa dena da luze metraiak zabaltzea, gaur egun distribuidora sistema eta distribuidoreak, eta horregatik horrelako festivalak horretarako daude, ikusi ahal izateko zinemetan, gero normalean zirkuito komerzialetara llegatuko ez diren pelikula, horretarako daude jaialdi hauek eta horrelako aukerak aprobetxatu behar, esan bezala kalidade honeko pelikula, baina distribuzio faltagatik gero zinemetan ikusi ezin direnak. Eta horretarako gaude, eta horregatik guzti Bilboko publikoak ezin dituela horrelako aukera galdu. Aste oso batez, Fanteko izaki liluragarri eta misteriotsuek Kapitol zinemetan izango dute euren gordelekua. Betiko utzi beharko duten gordelekua. Zurrumurro hori base bi nirian Kapitol hauek etxiko zituzela, dirudienez egia da, zoritxarrez, gero eta zinema gehiago ezenari dira, gero eta gutxego goratzen da. Zinema konsumitzeko iturak aldatu dira guztiz, gero eta aukera edo ohitura gutxiago dago zinema joateko, pena bada. Eta, gutxienez beste zinema batzuk irek ez dituzte, alondigan erekiko diren golden zinema horiek,
eta ea alik eta denbora luzeen mantentzen diren, ez? Zinemak zoritxarrez gero eta leku txika bat dauka, baina, bueno, ea mantendu aldugun bitartez.